Pues mi experiencia en el proyecto ha sido muy enriquecedora porque he llegado a aprender mucho sobre las películas y sobre todo de mis compañeros, he aprendido muchísimo. Una de las razones por las que me apunté era más que nada para hacer amigos fuera de mi carrera y para conocer a gente nueva y para salir un poco de como el día a día y la rutina de la universidad. Eta egia esan da hasi nintzen pixkat urduri, ideiari gabe, baina izan da esperientzia oso polita eta horrekin geratzen naiz, eta pila ikasi dut. Gazteak zinean proiektuari orain dela 2 urte eman genion hasiera, proiektua EHU eta Tabakaleraren arteko kolaborazio bat da, eta proiektuaren helburua da jende gaztea zine aretora erakartzea. Bururatu zitzaigun jende gaztea zine aretora erakartzeko interesgarria zela jende gaztea gonbidatzea baita zine aretoa programatzera. Horretarako, urritik abendura arte, EHUko ikasleek osatutako talde bat elkartzen gea astean behin Tabakaleran eta elkarrekin pelikulak ikusten ditugu, zineari buruz hitz egiten dugu, eta pixkanaka taldea badoa aukeratzen gero urtarriletik maiatzera zine aretoan jarri nahiko dituzten pelikulak. Talde honek ez ditu pelikulak bakarrik aukeratzen, baizik eta gero, hilabetean behin bere haiek direla ere aretoan pelikulak aurkezten dituztenak. Lehenengo igual ilusioa, azkenean zuk aukeratutako pelikula bat aurkezten naizea eta jendeari zure gustuak aurkezten naizea. Jendean aurrian esposizio bat itea batzutan beldurgarria izatetik. Pero luego todo va de seguido y sale muy bien todo. Y creo que es como una oportunidad de aprender más sobre la peli que estamos proyectando y de cómo enseñar al resto lo que has aprendido para que ellos también tengan esta información al ver la película. Eta nik uste dut proiektuaren ezaugarri interesgarritako bat dela EHUko ikaslea baztea berdin duela ze karrera ikasten duzun. Zinea gustatzen bazaizu eta pelikulak aukeratu nahi badituzu talde batekin, proiektuaren parte izan zaitezke. Niretzat zinema da entretenimendua, baina ez dakat ideiarik. Eta beste pertsonekin hitz egiten duzu eta haiek dakite pilo bat zinemari buruz, eta hori da gehien gustatu zaidana. Porque azkenean nik ez dakat ideiarik eta ikasi dut pila bat. Diskutitze gustatzen baldin bazaizu, zure tokia udala, ze azkenian iritzi desberdina dauden tokiak diskusioak egongo dira, baina azkenean danok kriston ondo eruategea eta esperientzi polita eruategea danok. Que sí, que es una experiencia muy guay y que vas a conocer a gente guay y vas a ver pelis que si no de otra forma no verías probablemente y que eso, que se anime.